Ongitorri dan hori, hemen gau zuzenien itxukirretean 106.0. Kanoneko puntetik, mundekako gasolinara arte eta tarteka entzuten dozkuie Marandon, Lagan eta beste eskile batzutan. Gaur tertuliak ididakuz, eskerrezko Jatutxa, Julene, Benito, Dakarine, da gaurko gaize euskerie. Korrika pasan goizeko bostetan kriston exitugaz. Dagar euskerari buruzingu hemen tertulizen. Geure data. Eguneon tertulekidiek. Egunon. Egunon. Zalan zauzie, Ondo. Agujetakaz, Benito? Eso ondo. Julene, agujetak, nik agujetak eta txaluk emotik. Txaluk eitzen. Bai, Da, otxapasaten, balkoien bakarrik egon nahi, bai, bueno, Nik otxapasaten. kalera bajan nahi. Bueno, ni balkoitxika ikusi dut. Egiz esan bidot, lautxe laurenatan altxan nahiela komunera. Da aprobetza Ja kaltxan nahien. Ja enun noire. Ingot eskinotxu batera zesital guzan dut ikusi korrik. Ondo. Txibitxaga bajaten. Ondo. Ongitorri dan hori. Ja, gaur tertulia erreza daku, egiz esan, euskerie, eta erreza, gut esan, hemen danokongo gara lako neikua doz, gero geure preokupazioak botateko, idea fresko batzuk bebai, gentien euskalduntxe horretan zelan aldan egin, eta joko txiki bat, sorpresa dakotena. Bueno, ikusi bazuien umien saio bat sortu dune, honek astiek, jakingo zuen ondi duzen disparuek. Bai, lehen Benito daku, betikulez dokumentazioagaz memoriz, bai, beti ekarten zu oso datu baliagarrizek aritxatxuri buruz, da gaur argazizek bekarri zu, ez da? Bai, Ja, lehenengo korrikakue. hemen entzuten gauzen kanti. Nik orduan 25 urte. 1980 urtien. Bai. Antolatu zalen lehenengo korrika. Eta goratzen nahi hartu gendule atxineko telegrafutako hori bizizu gehiago zanzarratute, suposatzen dut baimena eskatuko gendule orduen udalari, eta hor behien ikusten dargazkizen bai pinik egin duen lehenengoko bulegu korrikana, lehenengo korrikakue. Eta du, ziru argazki, kuriosu ziaz ez da, atziniko edifizizua, neiku benaz, eta, gero liburutegi zeipin izan hor, eta gaur gunien kriston edifizizua dakogu. Hor ikusten da, lemie eta lehenengo korrika. Orduan, Akordat, gero tertuliz eta gero ingo argazkizek danontzako. Zezu nahi esaten, akordaten zara ze hor duten pasazan urte horretan, ela? Esan zan, gabaz, pentsatzen dut esan zala. Eneigo horatzen, ze ja dakotez urtiek... Nastata. Nastata dakot. Baina ikusten dutena da, komenta probotxuet hori zelan sortu zan, ez da? Korrika. Gogoratuko zari, bai Euskarari kanpaini egin zala. Gogoratuko zara... Aitor, zelan ikastolatik ezun ginen Samamesera, eta nomena Jiribarreri, eta Samamez bete egin zan, eta ikusi txaurren impulsu, talde bat, izan hor bururi bueltak emoten, eta horretariko bat izan zan untxa. Untxa da, gaur egunin enpresaio bat da, bai hau egon da beti euskara munduen inguruen. Ikastolan sorreran, da honetan gauza guztizetan. Hortuen, persona honek, da urtsa errazti. Aurtengo korrikan bekorri du dau, eta intxoi bertan, homenaje txiki bet, berari gogoratu tezerein dauen, da dano txaloka berari, eta esan zan nahiku, onkigarrez ikusi dotor alako batzuk, zelan itzentzoien da, kamioitzik edo furgonetatik esaten, apurtxu bet historia laburtxu bezelan sortu zan hau. Orduen, beratino, gure kulturari munduan, sarri askotan gertatu oiden bezala diru beharra izan zan bultzatzaile nagusi. Diru faltaten zan, euskeri bultzatuteko, aeka bultzatuteko, eta orduen,
da kuriosue, badakizuen Euskal Herrian askotan mai inguruen afarion bategaz eta baskarion bategaz eitzen dizela gauzazko soluziona, honepe, on ziren bueltak emoten. Topa ziren, aek esan zan Euskal Herritzik herrialde potentiena aekantzako, bai 5.000 pesetako zurue okin zauen orduan zazoi. Orduen, hasi ziren bueltak emoten, talde bat onzan hor, bai euskararin publizistek esan zirenak eta batu ziren egun baten algortan, afari baten. Eta berak kontatan dago moduen, batu ziren Álvaro Burruaren etxien, eta batu ziren Josepe Suazo, Nacho de Felipe, Joseba Campos, Urtza Errastibera, Vitor Artola eta Enrique Iturbe. Bagoizeko zazpiretar arte ziren bueltak emoten, dinoi eurek, eta sortu zauen hortik, ideie, inzauen Euskal Herriko mapa ipini, da ia pentsa kilometru, gaur egunien dana korrika, hortik urten zauen. Hortik egin. Eta orduen, ja pentsatzen 46 urte da aurtengo, pentsatzen 46 urte dako zela, bai, 1980 izan ez izan, 46 urte. Orduan, ezaugarri batzuk korrikanak ez da. 2000 kilometro ibilbide izaten da gitxi gora bera, adibidez aurten eukin jo 2115 kilometro, zeharkatzen dau Euskal Herri osua, egoalde, iparralde eta guztia. Eta gero, honetako ramifikazio mundu guztien. Esatak baterako Euskal Etzi bitxartez antolatzen da Ego Amerikan, Parisen, Londresen, Berlinen, hain balekutan egon diez. Eta nik alabidako Singapurren. Eta bota dozku, alako bat eurek berak antolatu da imebizekaz, euren korrika. Orduan umiek euskeraz bizi nahi duten garmisetakaz eta ikurrin bategaz, intza hoie, errekorrido bat arazgonantz, eta lagu babatan hon gara ikusten erabidegu. Eta holan hainbat balekotan familizik antolatuten da bie, eta hau neiku ia zabaldu den mundu guztiz. Japoneko errazezu zan. Bai. Dozena bat, occidentalak esatilez da, pero japonesak atxin. Euren korrik. Honek irulagun izan diez, eta irurek arazgonantz euren ikurrin jekaz. Eta gero urte biru egiten da, lehenengo urtietan bai egon diez hor, bezate batareko beratzen da largo izan izan, gero largo eta bain, eta gero largo eta irun repikatu zen. Hortik goraia urte bide. Gero, aurten esan dugu, 24. edizioen, 46 urte, edizio bakoitzan lema bat egoten da, euskera gara urten, abesti bat, aurten zetan hori Siberutiti mendibaldera oso abesti zoragarritzen da, eta zelako mensaji dakon. Gero lekukue, oso importanti da, lekukue, lehenengoko lekukue inzagoen Remigio Mendiburunek, eta gaur egunien Mendiburuk eta gaur egunien 1988 gora Juan Gorritik egindako erabiltzen da. Badakizui gero, mesu bezartzen dana bertan barruan, eta mesu hori irakurtzen da, azkanengoko kasu honetan Bilbon. Akabaten den lekuen. Kilometru erosten da, kilometru saltzen dira, aurten pentsatu dut ibili dira larun da barrokatan €500 kilometro bakotza, talde asko egiten da binada errizetan, klaro, ez da, kilometro errizek, kilometro bat hartzen da, badabiedanak, ez da gaukerari danak erabiltzeko. Orduen, kilometro pasatzen da bera lekukue, eta urten esan diez, 2.175 kilometro, bai 3.026 lekuko kanbizuek. Da, inoiz ez da egon dorren beste. Urteari duen, gehitzen. Eta azken lekukua, Domeikan irakorriko da, Bilbon. Edo mesue, edo esatzen. Nien fatan hau. Atarratzetik hasi eta Bilbon akabaten da. Bai, ikusten zuie... Zer? Gernike? Mugize? Bai, beti, imitzen diez, Ondarru, Gernike, Mugize, Bermio ez da bipini. Zematero igual da, ez da? Kilometroro. Bai, ez da hitze zelan hitzen da bine, Hombre, herri guztiz, igual ezin jau imini mapan, huitziko da Bermia gertut. Badakigu hamen gauzela. Hau nortasun hori bat da, ni bai entzun dute, bertan egunien txalokata,
morroi bat izaten, hau zer daba? Da non orke Sancho, la korrika? Da, bueno, sin más. Gauze bat ondana politze esan da bebai, zelan esaten dan korrika leko desberdinetan. Jo, Politxo. Pasada bat, Politxo. bakotxa zelan dinon. Zelan? Bino, nik pentsatzen dut bai... Zelan esaten da bio? Leko askotan urten dauela zelan esaten dauen euren herrizetan. Gu korridu esaten du. Bai, bai, hizkuntzaldetik. Vale, euskalkiz edo, zukalkiz. Ez korrika bera, sino zelan esaten dan korrik edo. Zuzenien, herri bako itxan da, pillo bat, egon zin, pillo bat. Bai. Nipe pentsatzen dutena da, joder, zein importanti dan korrika, ez da, euskal garrazentzako bai, euskal entzako hori, oso importanti da, ez da, bai, eske, ikusten du ja, eta hau hemen bai emon da hori, beste hizkuntza batzuk, haulan txikitzuek dizenape bai, hasi dizela korrika eredu modure hartuten, eta, Postasunen moten dau. Esatasune, Jose, oso importante, berezizi itzen dune, ez da, eta jentik izan, amerikanok inventa da bie, nare espezialak eta negocio, bakuk, zer inventadu politxe. Bakuk, korrika inventadu. Politxongo zandan, batzar horretan oti egoizeko zazpiretan arte. Marketing utxe data. Algortan, dinosu? Esan berak, lehenengoko korrika zelan Benito Afaizen algortan. Algortan esan zan? Bai, algortan. Afaiz esaten? No, netxin. Goizeko zazpiretan arte. Hor urtengo zauen, bueno. Zemat idea urtengo zan da behin. Hauri dago dutenanik gaur, zeuen ideak, zeni bai ekardot galdera txubet orokorra, ia zelan nondik urteten zuien, ze euskera politxe da, bermiotarra politxaue, eta beste niri asko gustatzen az, bai iparraldekue, dolostiku bai gustatzen az. Dolosti. Bai gaur estiz izango dana gauzionak. Nik dakot zalantxan dibet geure tertuliak idiri, gotateko. Hau da. Ze idea dako zuie, hau etxati prepara, hau txokotaten etxati plast. Ze idea datortzuie zueri, geure bermiotarraok edo euskaldunek, dizenak bai kanpoti datozenak, etorkinek, bai hemen dauzenak erroldatute, jada, euskera eureri sartxiko ezurretara, gustat era eitzeko. Ze okurriten datxui? Badakigu udaletxetik, administraziotik, badauzela erak lanitzeko, lanpoltsatara eta behar izan akorrek, klaru dauz. Bideo, esango txut, nik gure Zelan ningo zagun horreri emoziona euskera zitzeko? Egunero eurekaz euskeraz berbaintze. Hasi gitxik, berbak esaten, numeruek esaten. No te entiendo. Bueno, gaur ez totxu ulertuko. Bejestukaz. Bai bizar, Hiru, zurito, ardau, bi, rioja. Aula, nik aula nintzen. Ni pakistaniz... Alkola gazorduen, Karine. Ni pakistanizera juten nahi, frontek edo eustan edo beste goza batxuk ez, eta, oso gatsa da, euskal zitxe, berak esaten dau. El número, nik idatxin txatez, eta egunon. Osa, nin pentsan lehenankoko berbarik eta garrantzitsuena, egunon. Da eskerrik asko. Zelan da rumanos? Bai, ez dakiz izaten. Nik ez dakit izaten rumanos. Bai, zuk izaten batxasun, egunon. Akabaten dau egunon izaten. Azkanien hori egunon, kontagiz itzen da. Ni Espainien honai beharrien. Eta gero hori zuez handitxuten. Eta zenbat hau, bitu, iru, esaten, balzuk erosten zazu, iru patata da, 10 €. En vez de 5 €, ez 5 € esaten zazu. Azkanien, geu gari ez baluarti euskarina, eta azkanien, geuk jumigari ez hori bultzatuten. Bai, kontuz, zelan dinozun, Bueno, batxuri gustako datxo da beste, batxuri bueno, igual incómodo, eso ibetzaten, batxuk incómodo, ez da? Bai, goitzi, dinosu... Emociona, dinenik. Besti ezelan emociona. Emociona. Lehen geu emociona behar. Ahí estás. Geuk etxen du, geuk karderaz, geuk. Nik hemen ipinido, zer da, esatu adarego korrikan diretzako. Diretzako da, euskeri berie. Gero, emozioa, ilusioa eta militantzize. Eta nik hori daruet, kilometrora eta euskerara. Geu ilusiona behar gara. Geuk egin behar dugu, hori dinogune, euskeraz bizi nahi dut, bai, bizi, aukeri dako zu. Ni, normalien, ni 24 ordu euskeraz bizi dut.
Eta ni pentsa dut hemen deusen maikidie, bai, dano dakigu, txien euskeraz egiten dugu, lagunek euskeraz egiten dugu, eta ni alegintzena tabernara banun be, lehelo euskeraz eskatuten, eta orduen, claro, Eurepe ikusten badagoie, zer realidade dan, zer pasaten da katalanak ez. Zu katalaniara zuzenian, gente, gehienak katalanez egiten da. Eta orduen, ja hori, gizartien sartute dau. Eta Eurepadak izie, zubazu zara biharrien, edo zubazu zara bizitzen, katalanez ikasi beharko duzule. Hobeto azalduko nahi orduen, guztan duten esan da, geu emozionata gero, zelan aldu emoziona, ze azkanien uste dut dauera horre porcentaje bat kopuru bai herrizetan edo Euskadi, jentik izau etorko dalez, geu emozionata gero, zelan emoziona bestiek. Gu emozionaten bagara eta danok egiten badugu euskeraz, da imersinua. Imersino bat da, eskolatan zer pasaten da. Niko kintzot ikasliek Rumaniatik etorri dizenak. Eta lehenengoko gunien, zer itzen geldun? Normalien, ongi etorri zemon, beran hizkuntzan, ime bakotsak egiten utxon marrazki bet, eta itzen geldun panel bat, beran izenagaz, ongi etorri zemoten, eta gero, ja, euskeri da, hanbarruen dauna. Berapadaki ara datorrenean, euskaraz egiten dauna. Eta nire ikasliek esan dizenak, Rumaniarrek esate baterako, lehenengo kurtien, ja, euskaraz ikasten ebien. Behi euskaldun baten memoriales. Esaten zan, inmersinue, zuez leko batera, zer pasaten zan, beste etorkin batzukaz, ez dan bardin pasaten esate baterako Ego Amerikako eseitzik. Eurek ekarten zan doilakon gaztelania. Eta eurek ez dago ikusten zan bestin beharri zarek. Beste hizkuntza bat. Orduan, kasuistik handiz eta hauz. Bai, lelau, geu emozionatu, geuk euskaldun du geuralaku, eta beste danak jungo dizartzien. Bueno, de todas bai, ez da erreza. Bai, ni pentsa dut hori dala bide. Ez da erreza. Igual hori aldazan bide bat, bai, hori bide ikusi bidu, zelan askotan bide pasaten dan, eta nik hori bai ikusten dut, ez da? Gente askok euskaldunea dena, eta euskara sondoitzen damona, ze bat dakona, ez da? Zelan askotan, eta nik hori bai ikusi dut, zelan mespresatuten dauen euskara ondo ez dauen ahitzen personiri. Eta hori pasaten da, Hemen Bermion bebai, eta gore tartien bebai. Eta, klaro, azkanien, hori personiek edo euskeri ez dakine, edo kostaitzen datxona, edo ikasten dauena bebai, jode, ikusten badauen barreitzen txoiena, edo atxamarra esenalaten txona. Komplejo, edo. Komplejo, bai, a ber, ez da reza. Bai, zeu pentsaten zu hori... Hori pasaten da. Bai. Ondino, bai. Batzutan, bai. Bai, pasatzen da, Eta Euskaldun zarrak azpe bai, azkanien, igual batzuetan, ez du ideazten ondo, edo ez du berbaitzen ondo, edo berba batzuk aznazte itzen gari. Gu franko gazazikukara, seguzu. Bakitz. Guri idazti ez da esango... Ez, bai, bedinentzut. Bai, pasatzen da, eta jente askok, hori markaitzen dago eta seinalaitzen dago. Eta hori jente ideazkanien, esaten dago, ez da ona. Hombre, argi dago ez da, no? Eta pasaten dena, bitu nik esan gontzutia. Nik dendan jente datorren nien, askok, ni bakitxo gara personik, incluso pasadaz, ez dakin hone personik euskeraz dakine, ez da? Daki, apurtxu bete gatz, eta berba txanda, eta, ondo dago, berak esaten da, gaitu, nik badakitz, zuk euskera zitzen zune, etenten zune normal, da ez zune esango, hori holan ez da, edo holan. Orduen, dator tranquil, eta saiatu itzen da, eta nik itzen zat lagundu. Igual nik, erdedan kada pare, bat esaten zatez bebai, beran parin apurtxuet imitzeko, eta gero, berak esaten da, zure lekora nuen euskeraz berbaitzen, ze badakitzen lakon guzturen abola zeugaz berbaitzen holan. Ze, askotan bebai ikusten dut, igual Bermiotar erie ikasteko, darraza boedala batu edaz. Gero ikusko hori. Ez que hori, ni pentsatzen dut. Ni pentsatzen, eta ikusten dut, Bermiotar erara, edo Gernikar erara, edo atxineko euskeri esan dana, oza, guri errezetan, 1000 urtietan sobrebidu dauena, eta aurre urten dauena, 8.000 palo monda gero,
Hauri euskeri edala, benetan, errazen da ikasteko. Eta bestie batuera, neuri be gatzitzen daz. Osa, erabiltzie eta berbaitzie eta idaztie gatzitzen daz. Eta hori ikastola ikasio dena, bai eski gatzitzen daz. Bai, guamen eskeuz batuaz horretak. Bai, hori izan behar dela gure... Bai, gaur egunien euskeri ikasteko era ofizial bakarrita batuera ez ikastie. Orduen, nik ez dut ikusten txart hori, bai, nik pentsatzen dut, gure euskeri edana, barrukue, historikue, autentikue, benetako herrikue... Errezau edala guzuzan. Niretzako errezau eda. Niretzako errezau eda. Herri batzuetan, gatsa hongo da beste batzun baino, Bilbo baten, bermiotarra zu sartungo. Ni teatrora zinai, Bilbon, eta danak itzen dabe batu eraz. Neunai bakarra. Ez tozti ulertzen, piperri bez. Bai pasaten dau superondo, zitzikero, esan imitzatik. Karo, eurentzako berbabarrizek eta esaldi barrizeti ez. Maizu ikutze da. Claro. Bitu, zea beratza dan hori. Dabiño, esaten zati inoiz. Aldarritzen dagoeneko. Nire zein aldarri. Ez da izar da badiz. Ez da ki zer dinozu. Da dinoz. Zezazo. Da klaren bidot, eta superondo, batek esaten duzko, Ramonek esaten duzko, me encanta como hablas. Da gauze bat, gero, klaren bizu. Hori da, aberastasune hori da. Zantzak, gu galdu du, bizkaize galdu dau, batueran, igual hau neure persesinu da, batueran txinkeran, itxi baituzi apurtzu bet, eta dauz, gozotasune eta hori galdute dau, zeitzik ez dako gozotasune guzuzan. Gauzek urteti hau lantak. Bizitasune. Hauri, ni lengotara nuen Benito kesan dauena. Hau korrika pasadanien, erritik editordana, nor ez da emoziona. Osa, euskaldune pagara da euskera zeitzen badun berba, emozionantie da. Hauri da, niretzako korrika gudauena esan da, emozinue. Zela gure euskerie duen aurrera, eta gauze bat, danak ikustie kantaten da, korrika esaten, da, benga, aurrera. Da, hori pentsata, ni banau pentsaten, ez da itxo ondo banauene, jentie ondino bermion bizidenak, ez dakizenak euskeraz, ez dauena ikasi, ez dau sentiduko hori inoiz bez. Zelako ez, ni korri den ikusi dutolako jentie. Bai. Urtin zehar soso arpizde dakona, da etxune etxen euskaraz, korrik ikusi dut emoziona. Bai, esemat ikusi. Bai, ikusi dutaz, lau edo bost. Esemat, lau edo bost. Bai, bermion asko dause, ondino hori sensazio ez dauinara sentiten. Ongo diez batzuk, Zer dakizu hori ba? Neutinot. Pregunti izazu. Ez, neure persezinu da. Neutako tetxien. Ze ondino jentie dau. Ez bermionen, niri pasadaz Euskal Herriko herri baten ez da inbeste denpora, hauntzek aste bi edo, juen kafe bat hartzien eta, por favor, háblame en castellano. A ber, ondino badau genti olako esaten txunen, niri minen moten dozt. Niri kafe minen moten. Da gero... Zuk esan, kafe, bi, edo bat. Aulan esaten txatu. Esan eitzate. Niri hori minen moten dozt. Bai, kafe, bat, ez da hain komplikadu. Háblame en castellano, por favor. Aldezan humorigaz ezuielako nartxien. Anekdota bidakotaz. Bat, Dolostin, ensaieten, aspaldi. Junt tabernera eta... Egunon, egunon. Da... Kafesne bi, mesedez. Bi kafesne? Ez, kafesne bi. Bi kafesne? Ez, kafesne bi. Bi kafesne bi. Ez dakize bat bidar esan duen. Da, azkani esan zaten, txo. Aklarako gara, zeu gure basun, espazun gure ez gara aklarako. Esan dozten berak. Zeta gehiago erekin espadozun itxegiten ez gara ulertuko. Esan zaten, ala bat. Jun zaitzez, kakazaltxien. Alboko tabernaren uneta. Ez eskapa. Ez eskapa etorri. Atako txute zeta. Da, besta anekdoti da. Bai, bitu ze politxetan horrelako
diskusio bat Bai, euskeraz bai, bai. alako, Bakotxa beran euskalkizen, bai. Osea, zu pentsa albuen, dagoena euskaldun bet entzuten alako Bai, diskusio taberna bat. bestiek, deskojonaten danak. Aixako esan Bai. Da, gero besti da, parkatu aitorre, Bartzelonan, Benitoak esan dauen arire, akordaten nahi potatogaz ganera, kontzertu ebe bai. Beti kontzertoko gauzeka zean ni imitzen nahi... Te creces. Bueno, momento nada nirentzako... Aurruteten daui anedotak. Bai, momento nada, eta june panadizera eta esan, egunon? Egunon ez dut esan duten, bon dia. Da, esan txaten, gero, 2 panes grandes. Esan duten, las. Da, nik, lo siento, no hablo catalán. Bera katalanes esan duten zeu zer, da nik, casi te he pillado, pero no. Se queda catalán. Esan txaten, hauntxe bai etxutea laulertu ezebez. Eres vasco! Orduen. Danok aldugin zeuse, dazkaningoko anekdoti da, neure errakuntxe bat, arroza zarea da junginen ataunera, da esan duten, txotxolo bate moduen, gozaria, guzan duten esan eguerdize. Eta esan duten zitalek. Nizuga zen ungiz hau, olako legutara, espazio esaten eguerdize. Eta esan duten, arrazoi dako zu, kompleju geudaku. Ahí está. Oruen, aurro getxik gauz, itxukirratian. Baina, pintu, esan kontxutik hotxe bat, beste bat, eta zita legaz, ibanegaz, eta zer ikusiz, niri zitaldeek emakunien hauen. Ze, esan dozten, Aitor, bakitzen bai bihar esaten zuen tio. Osaba. Zema biharrez esaten zuen tio, eta ni emon bezkonture. Eta esan dozten, kendu tio eta mi itxo. Ahí está. Eta niri bai esaten dut. Eta ordeño bebai tio esaten dut, bai, ni emonin konture, ostras, benetan, faio batakot hor, oitxurien. Eta gero, emoten zara konture, zure albuen, hori tio dauela, bai, barruen sartunde. Eta, joder, ametiko dut esan, hauri, tio gitzi hau, eta txogi zau. Orain bro. Benon zara esaten zuzentzeli buruz, babitu intzu zuzendu, eta ze pozizio zen. Eta ze ondo nabet. Badakitz. Orain dako zu bro. Benin nuen esaten, geurezke euskera naturala, ez da, zen niretzako, beste batzuntzako igualez, niretzako gure euskari bermiotarra da. Eta, batuerak, askotan, nire ustez, desplaza itzen dago. Ni pentsen da bai, ni pentsen da bai itxe. Ja, bermio baten, norren txuten zuzu batuaz? Bermio baten ez, bai, bermiotik kanpora zuzenien. Bai, eskedako zuz guniek, gune baten, jentin bada, euskaldun du, batuagaz, are zarretuko da. Eta nigun hartuten txatie. Bai, hori ez da inondik etoinera. Bai, bermion be bai, askotan, berba batzuk, era batzuk, galdu itzen diez. Claro. Galtzen diez, erabileran faltia Zenik ikastolan, bizkaera esan mondo, gaur egunien emon itzen da? Bai. Koiko mailetan, batuaran sartzen da. Bai, logiku da. Gero horrekin ikasketak egin behar da bie. Horrek ez daukentzen, gero harekimiek, bermion, etxien kalien, bermiotarra egiteko. Bai, gaur egunien zer egiten dugu kuadrilligaz gauzeni. Bermiotarraz berra. Bai, Aitor, seguzu, ingenieritza bermiotarraz ikasila. Ze gero, gaur eguneko ume askok, eta hau beste arazo garrantzitsu beta, ikusten dut, bermiotar erara eitxie kostaitzen datxoela asko. Zer, erderaz badauzen berbetan, eskolatik urtetik dobi erderaz dauzen. Eskolan bertan betxen da behar. Horrek izauri izan balekide arazo bakarra. Arazu da, ez da hori nahitzen asko. Arazu da, ez da egiten. Arazu da, bakarri pentsa, egun garan guztizok horrek egiten, eta ikusten egun garan eta txalok, eta bar, horrek egin baleki dugu.
Danak euskeraz. Danak euskeraz. Bizi, danak euskeraz, bizi, euskeri salbatango leki derri honetan. Bai. Eta beste asunto bat. Bai. Umieri botatik kulpie. Ez dako kulpe, ez dako Umieri ez da, enauni kulperi botaten, amieri zer bai. da, zer pasaten da. Gero, bai dakuz talde barrizek, sortu dizena, tipo etxalak, eta holan bitu zalan emin jauien kabizen eta gauza politxo emin jauina, eta ikusten da, Berbalagun. gazteri zebe bai, mobidu itzen dela, ni pentsa baten, ostras, ikusi namon apurtxu bet, bajatut ez da. Unekada baten bajatut egon da, ze juten izan zara kaletik eta grupuek eta kuadriek eta erderaz itzen izan dauri asko. Asko itzen Bai, orain badauz grupotxuek. Ondino badauz. Ez dako targi. Pentsate, larota sortitako amuma bat entzutie. Erderaz berbetan. Ez dakina. Imigaz. Aregaz imigaz. Bai, horri beba daue. Ikastolara bi ez duen da. Amuma, ¿Quieres bocadillo? ¿Quieres bocadillo? Bai, bezken ikusiot, amuma euskeraz, ama euskeraz, eta umie erderaz. Bai, ikusi dut. Bai, hori badekizu emoten da, zelan emoten da gudauzan horrek normalien erdera. Erdera itzen da bila. Etzien erderaz itzen da bina. Osa, nire seme alabak inoiz ezataz niri zuzentzen euskeraz. Zeitzik, otxu dizelakon. Bai, nire txekulez, bardin, gure kuadreiek. Da zuramak erdera esan otxu zuri ezer, edo zuk amari. Ez? Boa, asarratuten da nire. Bueno, ondo dau. Erabiltzen dau kabregu. Ni personalmente igual etzien, badau batzutan erdera zeitzen dune berba, badau, badau momentuek eta badauz gauzek, bai, ni akoraten nahi nire gurasoek, ez da huizakin erdera zeitzen berba. Ez da hori da. Ez da indizule zeitzen izan dauie. Da orain, guk, errestasune daku, erdera zeitzeko bebai, bai, geizau erabilidu euskeri. Beto, hau korrika dala. Geizau, beti geizau. Hau korrika dala, Madrien urten dauie, Madrieko, zelan da? Euskaletxeaku, Bueno, zelako komentairuak. Unamuno dala, eta ez dala unamuno esan zaunela, que era lenguaje de aldeanos, da zer da, badei zer da. Unamuno kalte asko indau niretzako, horretaz. Eaz destraineten are buruek arrankatoti eta lantxin behin agartuti ez da inon. Argumenta, unamuno nori? Orain elekitzut esango, bai, unamuno esan esatezan dauena ez dala Espaineko hizkuntza danak dakizena? Ez da izer, bai esan zauen, beran hizkuntzi esan dana, zeitzi berana bai esan da, que es lenguaje de aldeanos. Hori esan zauen? Hori esan zauen horrek. Unamuno que historia asko dako. Historia asko dakoz. Pasó del fascismo al, no sé qué, estáis hablando de hecho. Da gero zeitzen fatzak ez pasauen garbitxu da. Garbitxu, ahí está. Hori. Zelan esan zauen, venceréis, pero no convenceréis. Ahí estás. Bueno, unamuno dalata ez dala, zemate, esan dut, ez dut deretzorik, holan imitzi. Da, honai kontestateko bateri. Vosotros sabéis un idioma y yo mal. Bai, batzuk ez dakizie. Erderaz berbaitzen be. Bai, hori hizkuntza bigaz. Me vino y me no ez países gauza enau kontra, gudot esan eskolarik espada hoinokin da hori bagatza da. Bai, egutak igus hizkuntze bi. Bai. Dauetak bat eta berat txarto. Bai. Listo. Hori Ni pentsatzen dut. Bai, mon bigara konture, nire guztez, euskeri beti egongo dala apegika da. Nik hauria ikusten dut. Bai, nitinoten nada, beitu politikuek, Aitor. Katalanez itzen daui berba. Barkatu, Karine, Aitor, ez gure honio, eskoira uzuen. Eta, aur, mesedez. Bueno, eta behien, traduzioe, katalana. Gure politikus itxik ez da hoi eitzen euskeraz berba, eta imitsi dako jela bardin. Zeitziko ondino lekutan dau, Bizkaia ubegaz da, Y-gaz. Zerrendatan da dinozu, Bizkaia txo, Girona, Lleida, A Coruña eta gu ondino Bizkaiako nubeiko negriega. Zelan da hori? Bueno, bai hori esate baterako Bizkaiena da kuriosu ez da, ja ontzat hartuta dau, ofizialki da Bizkaia da. Baie, baduz komunikabide batzuk ondino, korreo barne eta bakarrik ubegaz emitzen da. Bai, entzun eta beste gauze bat. Bai, Bueno, bai, eta beste gauze bat, Aitor, parkatu.
Gerota gehiago Euskal Telebistan dako jakatza grabie, bermion esaten danez grabie. Kontuz bermiotar asko dago. Bardin zeta, ez da hori erabiltzen ez Zeta etza. ez da bere abiltzen. Ez. Ez da bi hauskatzen. El azoka de no sé. Bai. Gauzentzu bete Bai. Euskal Telebista baten esango Bai, estazu bai. azoka. Ez. Bai. Azoka. Azoka. Da gerota gehiago. Bai. Bai. Kontuz, zen Euribe bai bartu zen urtean, Bueno, zabala a ber, bat, zabala baizik. A ber, nire itxetzuk esaten esan dau, ez da esan eskola, ez da ukin eskolari, 6 urte gazun zen itxosora. Darek esaten esan dau, 6 urte gaz imagine, ume bat itxosora. Ez da usakitzen esan, analfabeto bat esan da, ez da usakitzen esan lehi duten, bez, neura matxok itzen esan txo, egunaro lehi du periodiku. Azuten esan da niko lekutara, txamarra ezin behar esan dau. Ikasi zauen gero askanatan, ja, beran izena, neura matxok erakutsite. Arek esaten esan dau, Ereño Saga, claro, le ponían con ese, Ereño Saga, con Z, con Z. Claro. Que te quede claro, con Bai, ondo Z. ikasitze Ereño Saga esaten. Da mediko batek esan dozten niri, Susara fulanita tal Ereño Saga, Ereño txat. Bueno, lelangoko bidarrez baten batek esaten dauena. En vez de Ereño Zaga. Ahí estás. Claro. Neupe Ereño Zaga esaten dut. Bueno, bai, eskuntza bi dakigulez, batzutan geube normala da, nastati, Ba, claro. Bueno, bai, ese bat, zeta bat, ese modure, zera hori bueno, bota zu ETB, zeran ikustu zu ETB-en kentu da bien eumientzako horrek kanalak euskaraz. Txarto. Feo. Hori izta ondo dintze. Vale, ados gauz, venga, beste gauze batera. Ametik ETB-ko Hombre, argi da, ez da batero niri pasaten jazt. Lo bat atoz orain etxera, eta imini... Disney Channel. Eta... Imini marrazkide katzitzen. Ez dau. Zenik ez dako telebista, beste alako batzuk primera eta horrek hartzeko, ze hau injabina da, pasa... beste... Danik, ez orduen, imiek makusi, esate baterako, ezin dugu guritzen ikusi. Ez da makusirik. Ez da makusirik, kenduin jabi, Kenduin jabi, Eta zenbat etxe ongo diez, ez dako jendak hori, horretanak ja, kendu da hori. Da hori, badaki nonok zeitzik esan da? Ez dako lakone hau den txirik edo zeitzita? Bagauzela konsoratute geure teknologi barriz ikaz eta sartu behar dugu mundu guztiz ez da inongo. Zer pentsatzen dugu, umieri txartuko txoiela? Etxe guztizeko dino ez deuse, presta dut horretarako. Eta ez dagoenak gure, ez da bimingo. Telebista batako eta telebista baten egon diez makusiko 24 ordu hor. Eta horrein derrepentin kendu itzen dut zuien. Batxartu. Pentsa dute fallo bastante garabi. Hori fallo garabi da, Bueno, bai, zer pasaten jasku ETB2 eta ETB bategaz. Osa, nabarmena da, nori irimoten txoien garrantzi gizau, ETB birimoten txoien. Eta orduen zer programak igual garrantzitsu hauek izen dauz baten baino. Eta gero txarrena. Hori egizea. Itzen daui grabaketak, datortzu zuri eta zuriten zuri euskeraz, erderaz, eta edo euskeraz itzen badozu, dinotxoia, erderaz egiteko. Eta bat sartzen dabi ETB bizen, da bat, txarra hue bai, Karinak esan dauna, zeitzik, ez nikin jote euskeraz, bai ipini gero erderaz behien gure badozu subtituluek, eta itzen diri, bai itzen dabie, jentie erdaldundu ere, imiep imitzen dabie erderaz. Eta jente ikusten duzu jentie, euskaldun etizenak, ze perbetan behaz meitzen etxu. Eta galera zarratuek, epintzen duzu erderaz berbetan. Eta hori baino txarra nik ikusi dut ETB baten, Bilboko pasan urteko pregoie botaten ETB baten, euskeraz, eta bera landak, pregoilarizek kaso baten ez dagoen jakin euskeraz, ETB baten pregoie botaten azalduten, da kanera traduziten momentuen. Eta dingo zu, bitu. Neiz dut, Monty Python pelikule bat imini. Hombre, orduan, bargi dau, politiko linguistiko traketxa dala, dako jena. Bueno, faiutakos. Bai, feiutakos, bai, publiku da, eta bermiotarrazko dause ETB-en. Eta eredu garrizik esan behar, lo que dices, ez da, brezke. Guko kintzu kondizio bat amen errezen. Ez dinot, da edukazio, bueno. Kampoko jenti etorzaniko, ez da uzakitzen esan, claro.
Da, handrak, egin berba erderaz, ez dakitxe, egin berba erderaz, aurre galdu gaituz asko. Niretzako, edukazio gaitxik neuretzako, da, edukazio gaitxik. Ez daki, da, egin erderaz, ez daki euskeraz da. Horrekin gaitu, gaur faltizan da, gukin bagendun. Katalana lez, gaur gauz, bueno. Danok euskeraz berbetan. Bueno, kontako txuti beste baten, Anekdotak juen izan. pentsaten, anekdotak. Gaskok ikasin jauie, Juen pentsaten, zelan esan zuien oso baliagarriz da, bai, geu lelen, eta gero zelan bestiek emoziona be bai, ze aurre beste euskerazko beste tarte baterako. Orain ez gure eskapa, ze gaur sorpresatxu dako zeuentzako. Danok bermiotarrak gara? bai, minuto etxela bai. Eta arrogauz ez da? Bai. Venga, ba hor guez geure saio txiki honetara, bai. Geure jokotxue, bermiotarra. Ia, eta hasiko gara, hau umiek hasitzen du, hasi gara, eta gaur geuri tokaten nazku jolastuti. Eurek imiek abilekan era, Abileti zela imiek. Ni, bitu, batueraz esangote, txundituta nago. Gure umikaz. Txundituta. Ez dakizu zer da? Emozionata. Arrituta, emozionata. Bai, emozionata. Hemen hasi gara joko hau, eurek botaten dauen euren irratiko lehengoko esperientzize, euren ahotsa lehengoko bidarrez entzun, eta bebai, bauri, bermiotarra bultzatu eta zirkulazio ez da bimini. Bai, gaur, eureri errazimitzen txatie, Ba, guri berrazimini erdi imiekara. Benito daku. Bitu, bai, esango txuti zelan dan ariketi, hasiko gara, jumenga, julenetik, berbeitxik gaitxik. Ala, bez. Zuk aukeratuko zu, hitz bat. Bai. Nik esango txut, hitz horregaz, berba bat. Eta dako zu lehengoko modine da, aldatu, hitz bardinetik hasten dan beste berba botateko, eta gero, aukeratuten mazun hori aldatuten zu, eta beste bigarren komodine da, non hori bota. Etxaten basun, Benito dakile, eta zuk ez, Benito hori. Hori izango da. Da dako zu, izeue puntu, 3 punto, 4 punto, edo neuk aldotaz egin. Da, irabazten basuien, ia umieri, gomenola elkarten txati bai zueri. Bitu, urrengoko tertulire, haulan pastatxu batzuk. Ez. Marianito txubek. Marianito bat. Ez da itxori gokize badan, Hau ez da ETB, Karine. Aitorreko minola kutxuz. Venga, Julene, bota. M de Madri. Ia, errezimini eguitzi, Kakasarra. Nik udotena da metik zurteti esaten, igual enai hain bermiotarra. Hauri guzizuk. Alnai gizau esan, emozionen bigara. Hauri guzizuk. Ia. Bada espadako. Venga. Ea. Makaio zikue. Noiz esaten du, bermiotarrak makaio zikue. Makaio zikue, a ber. Karine, altxute. Bale. Eta ezin zu, eta kontuz, leko horretan pantai ikusten zu, eta ezin zu. Anaz begire, vigileta zauz, zen idako hemen. Bale. Makaio zikue igual da, Itxaron, espakizun seguru, lehenengoko aukeri da, aldatu. A ber, seguru, ni pentsaten dute banauela. Bakizule. Pentsaten dut. Espakizun esaten ondo, puntu neurentzako, Bueno, vale. Witxi punto. Arriz gaengo nahi. Venga. Makaio zikuen arpide dako zu haulan serizo zauzenien, da haulan, esun eitzen barre eta zauzenien gogotxu eta haulan makaio zikun arpide dako horrek. Gudo esan, humore kontu beda, orduen. Niretzako bai esango lekide, igual ba haulan, ez arala agradablie makaio zikun antzadako zu. Ia, bota esaldi bate. Guon gara danok barreka eta aitor egonda makaio zikun arpizei mintze. Vale, aurregaz geratzen zara? Ni pai. Venga, aurguez. Ondo dau? Ontsek ikusku. Makaio zikue. Makaio zikue. Zikatuta, konparazioan. Hau da, zenbat argaldu de zure lagune, makaio zikulez dau. Bueno, bai. Egize da, zikatute geratu de, opera dauinetik, eta ona, makaio zikun antza geratu da. Beraz, huitxintxako puntue! Bueno, ondoz. A ver, bermiotarraz besaten da neukezen Ez que da zelan. Claro, zuzarien ez alterate, bueno, gauzetxu eta saldu bide. Igual bermiotarra neure Hizkuntziek bizirik dauz,
eta esan lebe bai, izteginetatik kanpo, beste erabilera bat itxi. Ez taipa, hemen norra aldan esan... Osea, que punto erdize zeuretzako da beste erdize neuretzako. Ez ezin zezan hori, Benito, zuze uste zuia, Gerizegaz. esperientzi zegatxik. Makaio zikue, ondo erabili daue Julenek? Hombre, konparazio modure erabili dago. Hor dino erabatera, da berak erabili dago beste konparazio bat. Hau da, argal dute dole. Bai. Bueno, bai. Zugin oso vale. humore kontu bet. Bueno, venga, bantzat hartungo, ontzat hartungo. Osea, que puntu neuretzako. Puntu bako zu. vale. Puntu ez zeuen txako. Vale. Geuretzako. Vale, Bai, ondo. venga, oraingo ez puntera, Karine, Esan. bota. Ai, nik. Venga, ezin tramparik honez bitu, Bakizu, hemen lentien joku estu ingo, zedanok estu ikusten piperripez, hemen geure joku da bermiotarra. Ia, zuri gatzi mingo txut, Jo. Bitu, hau gustatzen daz. Urdillena. Hau da, URDILLENA. Honez bitu ba. Ez dut ikusten, pentsate zuzera Vale. nahiela, ni katalogutako da zen. Zer da urdillena? Urdiena da kosuniko gauze bat hemen, presentimientu esaten dana. Presentimiento? Bai, gauzetzu dako zune toboganales estomanguen haulan zesango txut. Bueno. Zelan esango txut. Vale, bota esaldi baten. Ai, zelako gaue pasadot. Urdiena dako tamen zer pasako dalakuen. Zu gure kamize bez aurrekaz gatzen zara. Bai. Venga, Ahí va. bermiotar balintik etorri da. Urdillena, Angustia, ondo. angustia. Bai, Angustia. izan dauen Oso ondo. tripekori izan Oso dauen ondo. nien, oso ondo. Bai. Beldurra, angustia. Beldurre angustia. Txalo ba, Venga, ondo, Karine. Bizero, jo. Bermiotarra. Gaur galtingot, Mikaz normalien. Beniti txikota azkanerako. Aitor. Nuen. Venga, Bota, Aitor. tutxa. Buah, X. X dau bermion. da- Zube bai, ume baten ez bengo Isa, nezanoz. V bikoitza dingoz. Ia, beste bat. Washington. H. H. Ahí va, ia, Ez dau balizo ez ebezetako H. Ahí va, H. H guk bakizu, Ia. honen publizidade Buah. kostako H kentu du. Ze gauza, ataten lurraldetako kamisetak, Venga, ma. eta Euskal Herria emintu atxinekulez H barik. H ez Bai, dau Euskal Herria atze bari dana batera. Bai. Holan ondo dago. Eskuduen gioitzu gazdako. Ez, Euskal Herria dan emitzma dozu batera, Atze barik. atze barik aldera. Bai, Benetan, esketan eskatu. hamen dator Hilario, beti, Hilario ez Benito. Hilario, Benito fastizeten. Gaur Txarto zetizen intzu orduen. Hombre, ez. Txarto. Ez da un txarto. Txarto. Bai, bueno, ez holan Holan. Euskal Herria atze bat falta dago. Bai. Niri behintzat belarri begizetan Bai. itzen dozte. Edo, gioiek entu, ez da? Raro. Gioiek endu da, banandu Gioiek endu da Euskal Herria dana batera. dana batera. Vale, bueno, Hala. atxalden doako diarra. Ba, listo. Ia. Bueno, H. H. Ia. Ahí va, Aitor. Bitu, irugarrena topa dotena. Hombre, batxutan, kosteitzen daue, Hombre buenue. Hombre, bueno, gizona hona da Ona. nien, gauza honak itzen dauen nien, beti eduna prest, gauzeke hartxieko, Ah, bai, hombre bueno, edo pentsatzen zu da, porti de bai hona dako nien. bota esaldi baten. Bueno, ni pentsat, erantzun bidako zelez, bitu porti dena, bitu, horrek, hombre, bueno, korre porti hona dako, ondo Bai, osatzitze dau. Ezta? Ezu gure Doktore. kanbiz de bezauri, botate zu eta listo. Bai, da gero besti Zelaku gara bermiotarrak, emoten dozkula be, Baina, zeu zer esatie, bitu, nau seguru, ez. Botaten du. Aurrera beti. Aurrera beti, ez da? Bai. Kontako txuti bat. Ia, zer da, hombre buenue. Izteginetan, hombre buenue da bitartekaria. Antxa. Abe mari. Bueno, Grazizek lehenguzue imintzela hombre bonuen biharra itzen. Bueno, izan duzu persona. Ona. Onabe, Onabe, bai. Ondo da. bai. Ze Bueno. pertsona hon batek itzen dau Ondo dago. bitartekari. Bai. Bueno, Bai, vale, bai, bai. vale. Mini punto, Nacho. Puntu aitorrentzako ez da bere. Está san arresa, Oh. Ez, Hola, Nablan. gaur esu ire bazten gutxi. Ingo txakero galdetu zita, leri bera da, bermeo txaindiakuta. Venga, ba, Ia, Benito. Benito gaz. Bueno, B. Venga, lehen. Venga, B. Hau ez.
Benitori gatza imingo txasu, no? Benitori gatzena. Gustako lekidaz, berak faieti bai, Ez dau faieko. Ez que hau rebizela, honek ez du izitzen da, Topako maizu izaneko. gatzena tokako dau. Ia zer topatezu. Ez, ikustatein bat, neuk ez dakitzen asko, Ba hori mini, benitori. bitu, bandulera edo bandulerie. Bandulerie. Boltza antzeko bat. Bai, mandase eruten dara, bai. Bandolerie lez, no? Bandolera, Bai, ia. bandulera, bandulerie. Hori datoz niri burrera. Ez gure kamize? Ze hori askotan erabiltzen dugu gadera. Banduleri. Bandoleri eruzu ez da izelan, edo... Vale. Letra baten. Bai. Bueno, maia. Beti da? Ez tegizen arabera, bandulera edo bandulerie beti da femeninoa. Bandolero itxa, andraskoi aplikatuta agertzen da. Zentsua ere ez da gozoa, gehienetan etxean gutxi egoten den pertsona izango da. Bandolera... Josepa, kale. Bueno, batin ze irute bat hau... Ire bazin Espadun hartuten. Galdera bat engot. Kerizi ezelan da. Keriza ero geriza. Ke? Kerisa. Kerisa. Vale. Gerizie zera da Okin jot, sombra. eitzen du joko bat teatruen, eta bakotxa gara fruta bat, eta esaten dugu. Fulanita, mango, mango, hirugarren espazune, esaten zeu mango, bai, korriz den. Bueno. Eta beste bat. Eta keriza da dinoz. Niretzako Karine. kerisa Da da. dinoz, Karine. geriza, esan zatez, parkatu. Geriza bermion da sombra. Sombra. Bai. Eta itxidotaz beste gerizie- gure nahulan danak esan zat geriza. Bai, ke. Zezun esaten, Niretzako bai. Karine, bakizu zelan esaten dan kerizez, euskeraz? Ke dizez? Kerizez. dices? Ke dizez? Ke dizes? Kerizez. Ke dizez? Ke dizes? Euskera zena esaten da. Zer dinozu? Zer dinozu ba? Hori dut. Bai, ni bermieko gauze bat asko gusten daztena behai, diez, kakauetie. Almendra. Zer da? Dana Zerriko da baten da bat. gauze bat, beste Ez, guretzako abeianatiz dana. Guretzako avellanak. Avellanak. Eta aurretzati ez abeianak. Holanda. Alanda. Bueno, gustadatxu, Bai, Bai, oso ondo Venga, da. zeusera esateko Bai, azkeningoko... gauza bat esateko. Bota. Lehen aztu intaz. Eskerrek emon kabizeri, intzauen montajigaz, bai. ibilaldize amaitxute gero. Oi, ibilaldize parkatu. Korriki. Korrika amaitxute gero. Armoso hori, ez da? Zelan demon dagoen arbozue, zelan tratatu gaitxu zinan danak, eta egon gara oso posita gana elmintzo jolako pantalle gigantes Hande, bat, bai. jarraituteko Segiteko. alakuen. bai. Orduen eskerrekin jauin lana gaitzik, eta holan jarraituteko. Eta dirotxu gehiza botati arapotera, diro gitziku zionik eta. Han. Bueno, kolabora dugu. Jan eta eran askok, bai, bota... Hori junbaino arein hartun dabilako, no? Bai. Korrik, Dadana partizipe da huinari bebai, Claro. Bai, Herriko danari, herri guztizen eman gentiri, bihatxo. danari. Vale. Eskerrik asko, danori. Nope beste gozetxu betakot, bizar, martxoak hogeta zen, egongo da Nestor Bastarretxe aretoan hirugarren informazio jardunaldia. Autismoari eta osasun mentalari buruzkoen. Amatea elkarteak bultzatuten da bau, amaiketan hasten da, eta ordu batatan amaitzuten da, bizar. Eta, ikusteko, zelan osasun... Bai. Arazuetako pertsonak eta umiek eta dana, dakoela jardunaldi oso garrantzitsu bat, informateko, jakitzeko, eta askotan, ez bastartuteko pertsonak, eta ez egututeko zelako arazuetako honek pertsonak, ez da? Eta askanez, segiteko euskeraz berbetan danok. Bai. Horretako gauz da. Tio gitxi hau eta txo gehiago. Ondo. Nik asko da, Aitor. txo, eta egar beste gunien kotxin jazte baterize akaba. Biztut etxota zargi, ez da izeitzik, pitadi moten dadu, ez da momon, bueno. Zer ingo zutxe txotxu? Da dinoz bat... Jutxu janda jonen etxera intzabatzaten. Hori, etor da taiarreko morroi bet eta, bueno, arrankadoz eta hori, da binotxo gero, nizuten ahilekora pintzeten dinotxo. Esa chica, ¿qué es? De Bermeo, ¿no? Se le nota de Bermeo, ¿no?
Bueno. Por el cho. Esango txutik, Cho, hazme pues. Bilbon se pasa dazten? Ez, atutxa. Segundo baten. Segundo baten bitu. Hau bermiotar askori pasaten dazkoie. Bai. Dinosti, taberna baten. Ese veces me ha dicho, tú eres de Bermeo, ¿no? Hostia, ¿saben de qué suba? No, es que aún les atosie, emitzen zuie, karteliek, glitxe, mobilek... Dana mostradora. Danak hablan sushi, berbaitzen ara, zuez komune itxitzen zuie. Nik ez se pasatzen dan Bermeon, bai, amen haunek egazitzen daue. Konfidantzi. Eta esaten ez di, jo, nik ez da Bermeon zelan bizitzarien, bai, jode, konfiantzat diziaz bizitzarien. Bai mite geure herrire, geure hizkuntzi eta estatuteko. Bagu ez gaurko tertulize, oso politxe zanda eskerrak emon, neure bizotxien beti ongo dan abesti bategaz. Hala, agur. Arte, agur. Korrika goaz, iritsi arte, gure herriko helbugara. Tarretarako, lehen urratsa, idartu behar euskara. Alferganda, ikastoletan, hizkuntza bat ikastea. Gero kalean, geure artean, inoiz egiten ez bada. Horregaitik herriko ekintzak, noizean behin esnatzeko. Hain beharrezkoak baitira, negizan batzu aurkako. Iar segi bat, irentsi arte, kilometro. Gure herriko bide guztiak, naiz korrika, naiz gelditxo. Korrika, kilometroak, ibila dia, eta araba euskaraz. Nafarroa oinez, herri urratxak, batekinik ta korrika. Ekintza hauek, eta euskara, alderdi denen gainetik. Protagonismo, tarrokeriak, alde batera utzirik. Horregetik herriko ekintza, noizean behin esnatzeko. Hain beharrezkoak baitira, naiz izan batzu aurkako. Iar segi bat, irentsi arte, kilometro. Gure herriko bide guztiak, korrika bai beharrezko. Korrika,